Aste nagusia hasteko bost aste falta direla motorrak berotzen hasi dira dagoeneko Bilboko konpartsak. Itziar Bilasainez, Bilboko konpartsetako bozeramalea. Egunon? Egunon, bai. Motorrak berotzen dagoeneko, jakina? Bai, bueno, aspaldi, baina ja azken txampa. Bai. Aurtengo nobedadeak zer izango dugu epa, berezi nola izateko aste nagusian? Bueno, gora indi gure, parkatu, zakurrarekin nago, eta jolatu nahi du. Ez, bueno, hori, oraindik gure programazioa prestatzen ari gara, prestatzen bokatzen gaude, txara, ne? Sua, daiko. bueno, printzipioz bai mantenduko dugu azken urteetan egin ditugun gauza guztiak, hobetuta, eta bueno, bai izango ditugu berrikuntza batzu, baina esaten duen bezala den dilotzen gaudenez, aurreratuko dizuegu. Dena den aurrekontua aurten murriztu dute, krisia edo dela kausa. Eraginek edo badauka horrek? Bai, bueno, azte nagusia prestatzerakoan, egiterakoan, bueno, ba, pena bada, baina, bueno, bain eta berriz azaldu dugun bezala, azken urteotan, jai batzorda betekutsua galtzen joan da, ez, eta hori berrizkoratzeko bidean gaude, baina momentu honetan programazioa bi aldetatik prestatzen da, alde batetik zaiak berak prestatzen duena, eta bezalde batetik konpartu prestatzen duguna, ez, eta, bueno, jatorrian denok prestatzen genuen dena batera, baina azkenean zaiak antolatzen duenean gu ez gaituzte izten parte hartzen. Orduan, lehen ezaten ari nintzena, bueno, batez ere zen, konpartzo prestatzen dugun egitarauari dagokionez. Ez hori aurrerago aurreratuko dugula. Eta, bueno, ba, gure kasuan, bueno, aurrekontua ez da jaitziko, eta gainera kasu honetan igoko dugu, uste dugulako, banelako egoera batean, orain dira gehiago, inbertitu behar dugula jaietan. Baina bai egia da, udala kontrabatzen duen aurrekontuan oso murrizketa garrantzitsua egon dela. Iaz izan zen uste eta 1,5-ekoa eta aurten beste 1,10 moztu dute. Eta bueno, aurreko egunean zinegotziak aurkeztu zuen publikoki programazioa. Hor berez ez dago berrikontzarik eta bai dagona da, ba, bueno, oso nabaria dela aurrekontu murrizketaren eragina, ez? Bai, aktibitate batzuk kentzen dira, askoren kalitatea edo, bueno, ba, kalitatea edo, bueno, bai, azken horrek kalitatean eragina du, murriztu egiten da, eta esaterako, ba, bueno, ja, gainera, espazio berriaren eskusarekin, bi kontzertu, bi egunetan kontzertuak kendu dituzte. Bestalde, jaietarako batzorde mistoa dugu, eta bertan besteak beste, txikigunea eta kontzertuak. Ematen du azkena jauna, kumore gutxi daukala. Bai, ba, bueno, hau da kontzertoi buruz, ba, bueno, bada pizkate horrein aipatu dudana. Espazio komiartean, oza, kontzertu hori komiartean handie dagokionez, ba, bueno, bagatoz ez dugu gogoratu behar, hau ez datorrela zorroz aurretik, baizik eta Gazeko plaza mitikoan egiten ziren kontzertuetatik, hori murriztuz joan da urteekin, eraman da, eraman zen orain dela urte batzuk zorroz aurrera, ba, jaigunetik alden duago dagoena. Eta, bueno, ba, gertatu da guretzatia gerta ezin ematen zuena, ez? Eraman dute espazio berri batera gurekin ez dute kontatu espazio hori adosteko. Gu egon gara urte guztian udalaren atzetik proposamenak egiten eta biltzeko asmoarekin. Baina, bueno, azkenean, ze gainera uste dugu, ba, zeudela leku asko sobeagoak eta posible zela kontzertu handik mantentzea. Eta azkenean, ba, hori jai batzorde misto batean, informatu ziguten erabaki hori hartuta zutela. Orduan, kontzertu horiek eraman dituzte, bueno, ja jakina da, Museo Maritimora, eta, bueno, pues, nabaria da, espazio horrek dituen arazoak, ez? Askoz kapazitate txikiagoa du, oso jende gutxi sartzen da, eta gainera segurtasun arazoak ditu. Eta, bueno, pues, ja eskusa horrekin, guk beste egunean planteatzen genuen zalantza zen, uste genuela, honekin bigauza gerta daitezkela. Edo kontzertuak leku itxi batera eramatea eta sarrera kobratzea, edo kontzertuak desagertaraztea. Eta dagoeneko, ba, bi egunetan desagertu dira, ez? Eta orduan, ba, benetan beldur gara, ja, udalak duen intentzioa hau den, ez? Kontzertu horiek desagertaraztea. Eta txiki egunari dagokionez,
Zer, parkatu? Sí, sí. Bueno, ba, hemos duna esunean, ez, txikiguneari dagokionez, ba, antzeko gauza bat, ez, ere bagenekien iaztik leku aldatu behar zela, ze, bueno, bai egia da, ba, igual ripan ba, eguzkiak gehiak jotzen zuela, igual zen leku txarra, baina igual ezen umentzako egokiena, ez, orduan, ba, guprez geunden, leku horren aldatketa baloratzeko, eta, bueno, ba, ba umentzako beste leku egokiago bat bilatzeko. Eta hori gauza, bera, egon gara udalaren atzetik proposamenak egiteko asmoz, eta, bueno, ba, gure zeiak ez dituzte bat ere kontuan izan, eta, oza, bera, jai batzorde misto batean informatu ziguten berriro ere, ez keia jai batzorda noskezea, ez da, ez da kontultiboa, daia informatiboa, ez, guri gauzak esateko prentzara joan horretik. Eta hori, ba, esan ziguten, gentoniak azildara eraman gozutela. Orduan, alde bat ite agor, erabakiak hartzeko modua, ze berriro ere, da, azkunaren gobernu taldeak hartu duen erabaki bat, konpartzak eta jai batzordea kontuan azdu gabe, ez, eta horrek erakusten duzin lekutan dagoen jai batzordea berarentzat eta jai eredua. Eta beste alde batetik lekua ere arazo bat da, ez, ez dakite, horrelako kontzepzio batek suposatzen du, azkenan haientzat txikigunea dela, como, bueno, ba, parke de atrakzionez ez, umeak okupatuta izateko aztean zehar. Eta txikigunea ez da hori ez, txikigunea da azten nagusiaren parte bat, umeak eta familiak ere azten nagusian eta azten nagusiaren kutsuan txertatu behar dira, umeek txikitatik bizi behar dute zer den azten nagusia, eta horregatik oso akatz handia da eramatea jai esparrotik kanpo. Ez? Eta, bueno, ba, bintzat gu gure aldetik uste dugu oso garrantzitsua dela umeak hori jai esparruan egotea eta horretan ba aurreko urteetan esfortzu handia egin badugu, ba honetan oraindik handiagoa egingo dugu. Bukatzeko Itziar, aurten azkenean txosna guztiak izango dira. Bai, bueno, azkenean bai, ematen du denak egongo garela, baina bueno, ba posteko modukoa bada ere, ere ez dukentzen tristezia puntu bat, ez? Bi konpartzek haientzo, bai egon dira azten nagusian, azten nagusietan denak egon gara, baina bi konpartzek ezin izan dute haientzosna montatu bazkunaren erabaki bategatik, eta gainera epai batek dio erabaki hori ezela zuzena, ez, eta nuloa zela, baina hori esan zuen, zagoeneko zigorra beteta zagoenean. Ez, orduan, bueno, da... Ez dakit, postekoa da alde batetik, baina azkenean ez da bat ere bidezkoa izan, eta ezin dugu aztu, ba, bi konpartzak egon direla montatu gabe bihurte, ingelako arrazoirik gabe. Itziar Bilasainez, Bilboko konpartzetako bozeramailea. Mil esker eta nahi duzunen arte. Venga, zuei. Agur. Zerkazo.